Institutora joango dira eta datorren ikasturtean ez ditugu beraien zaratak entzungo. Orain entzungo dugu bai, beraiek prestatu dutena. Hasteko Paraiso izeneko abestia abestuko digute. Noski, abesti horrekin eskolan pasatutako urte guztiak adierazten dizkigute, paraiso batean egon direlako. Arrazoi guztia duzu, baina gehiago luzatu gabe zar daitezela protagonista! La boca se me seca y todo me va mal. Me pierdo